errezeta izango dira mejillo o muskuilu kroketak. Orduan hasteko, hemen daukeu piper berdea, tomate eta tipula moztuta. Ez do behar izan oso ondo moztuta, segero triturauko deu, orduan zehatuta botako deu zartagin batera, olio pixkatekin, eta potxau beharko deu rato bat, 10 bat minutola. Bueno, azaldu behar da baita aurretio, baita egin nahi degula, beti bexamel bat egiteko, kasu honetan iztuetako esnea, beroku behar degula gerorako, así que jauki daukeu kazola baten berotzen eta gutxi gora bera epela, 50 gradura hola. Eta egon behar gera 10 bat minutola mugitzen, ze aura pixka galdu arte, zapore ja azteko pixkat kontzentratzen. 5 minutu pasa eta gero gutxi gora bera, hemen dozkeu muskuilu batzuk, muskuiluak irekitugu vaporen, ardo txuri pixkatekin, gero garbitu dugu pixkat, eta orain, moztuko ditugu eta botako ditugu refritontara. Abezkenen da, rezetaren bixi hemen dago. Bueno, orain 10 minutu horiek pasata gero, bota dugu baso batera, eta tritura behar dugu pixkat, gero hori besamelen botatzeko. Orain ja egin behar dugu bexamela. Alde batetik daukeu gu lortzen dugu zorionez batzutan zuetako gurina. Piskat zaila da lortzea ze beti ez daukein da. Emango jo bexamelari gauza berezi bat. Bota behar dugu kazola baten, ikusten dezunez, hau da leheno potxaua egiteko erabili dugun kazola. Ze hor ikusten den gauza hori dana, igoko da esnea botatzerako gora, eta emango digu zapore gehiago. Horain egin behar duguna da rus tradizional bat, rusa bakizue dela irina eta gurina. Orduan hau pixkat urtu behar dugu. Gero irina botako dugu. Gutxi gora bera, kalkulatzen dira 21 gramo gurinana eta 1 gramo irinana gutxi gora bera. Litro bakoitzeko esnena. Eta gero zan bezala, hemen daukeu iztuetako esnea, ja berotzen pixkanaka, zerruza daukeunen esnea botatzen badiogu hotz, gerauko ez zaizkigu gurumoak. Orduan bero botatzen badiogu, ligerogo eratuko da eta zapore hobea edukiko du. Irina botatzen dugu, ikusiko dugu baziko dela pixkat tostau kolore hartzen. Hemen ja gustatzen zait nahi erabiltzea barilla. Sua potente ikusten dezunez dago. Eta hau da rus bat. Pixka gehiago zukaldauko deu. Gerotaran gehiago zukaldau, gero esneakin gutxigo erabili beharko deu. Vale, zeitun botako deu esnea. Ez da dana batera bota behar. Behar geha botatzen pixkanaka, eta testura hartu behar du. Hau egon da 15-20 minutu gero irabiatzen ikusten dezutenez bota diogu lehenoko nasketa hori triturauta, eta behar dugu gutxinez 10-15 minutu egotea, ze bestela irintzaporea jarraituko du. Orduan orain osteko kroketain baino leheno oso garrantzitua da ostea. Orduan bol batea botako deu. Eta ostuko deu eta garrantzitua da jartzea filma goitik. Ze bestela sikatuko zaigu goitio eta ez eta kroketaz dondo gerauko. Neberatik hartuko deu gure masa. Ja ostuta dagoela. Eta bo, nahi gustatzen zait, itea etxekok bezala. Ikusten dezuenez, testura ez da bateri lodie, baina hori igual zailago ukiko zaigu egitea kroketa, baina zaporea hobe izango da, ez da iringutxigo egin dagoen ezin da, ukiko testura sualgo bat. Eta bo, bakizunez, zana jiko dezu, irina, arrautza, pan raiaua, ikuste dezuen ez dana eskukinin behar da, eta pan raiau desente bota, hau pan raiau lodie da. Hori testura eukiko do pixkat berezie, baina. Bueno, orain kroketak eukita, eta hau behar gera freidora osartagina oso bere eukitzen, eta sumergitu behar da oliotan.
bestela alde batetik apurtuko zaigu, bestetik ez da ondo ingo, orduan pare bat minutu eta freidora topera ingo dugu.